Paul Ríos, Gabon berriro ere eta eskerrik asko berriz ere azpimarra etortzea. Gabon eta eskerrik asko zuei. Gaur ezagutu dugu abenduaren 15ean abian jarri nahi den Baionako foroa izango dena. Zer izan nahi du Baionako foroak? Argitu nahi dut hori, alde batetik elkarlanerako esparru bat sortu dugula Bake Bidea plataformarekin eta Baionako unibertsitatearekin. Eta gure asmoa da hori, alde batetik saieteko adierazpenen inguruko edukietan sakondu nahi dugu, eta beste alde modu batean iparraldeko gizartearen parte hartzea bake prozesuan bultzatu nahi dugu. Iparraldeko gizartea azken hilabete honetan oso aktibo ikusi dugu, hain zuzen ere, hainbat kontu direla eta iparraldeko elkargoaren inguruan, edo Valls barne ministroak egin dituen adierazpenen inguruan oso aktibo eta pentsatzen duzue momentu egokian egiten duzuela bat gizarte horrekin eranetako ekimen bat martxan jartzeko? Uste dut, nahiko interesgarria da, nola de momentu honetan hango egora, iparraldeko egora. Nik uste dut hori, alderdi politiko guztien artean elkarlanerako hori esparru bat sortu dela, esate baterako, San Martinen atxiloketa salatzeko, ia alderdi politiko guztiak agertu dira elkarrekin, esateko ezetz eta botatzeko hori mezu bat Pariseko gobernuari esateko mesez kontribuzio bat behar dugula bake prozesua pizka bat bultzatzeko edo martxan jartzeko, eta nik uste dute hori aprobetxatu behar dugula, baina hortik aparte hango gizartean badago interesa bat hori parte hartzeko hori bake prozesuan, eta foro hau izan nahi du, foro honek izan nahi du hori esparru bat gutxienez desberdinen ahotsak entzuteko. Gizartearen inplikazioa ere lortu nahi dezue, pentsatzen dut Euskal Herri guztiko gizartearen inplikazioa lortu nahi dezuela, hori nola artikulatzen da gizartearen inplikazioa? Horrelako gauzak sarri esaten dira, sarri entzuten ditugu, baina gero nola egiten da hori? Lehenengo urratsa izan behar da, hori sortzea interesa, eskabat hori piztea. Momentu honetan ikuste gutxien erkidegoan eta Nafarroan ez da oso erreza, momentu honetan lehentasuna da krisi ekonomikoa, baina hortik aparte nik uste dute hori badokagula hori aukera bat bake prozesua errotzeko, bakea mantentzeko, beste bizikidetza bat sortzeko, eta zentzu horretan gu saietuko gara sortzen esparru desberdinak hori jendea parte hartzeko.